Euskal kulturari keinua eginez, Otsagiko mozoloa manifestazioaren buru, ikurrina erraldoia gero, eta atzetik milaka eta milaka herritar Euskal Herriko independentzia aldarrikatzeko hau gehiengoaren borondatea delako. Gehiengoaren naia independentzia, hori da aurtengo aberriegunerako aukeratu dugun lema. Iruñeko aberriegunaren ospakizunaren deitzailea independentistak sarea izan da, eta bat egin dute bertzeak bertze LAB sindikatuak eta Euskal Herria Bildu koalizioak. Testu inguru historikoan herritarrei hitza eta erabakia emanez. Horrela lortuko dute Europako mapa aldatzea. Aldarrikapen politikoa bai, aldarrikapen nazionala ere bai, baina batez ere behar sozial eta ekonomikoa. Zentzu honetan herrien erabakitzeko eskubidea oinarri demokratikoa dela adierazi du Peio Urizarrek, eta helburu honek demokrata ororen topaleku beharko lukeela nabarmendu du. Erabakitzeko eskubidea da gizarte honek daukan eskubide oinarrizkoenetako bat, eta eragilek guztiak, politikoak eta beste motatakoak izan da ere, hori oinarri demokratiko bezala hartu behar dugu. Aldarrikapena bai, baina festa eguna ere badela azpimarratu da Nafarroako hiriburuan. Manifestazioari hartara herri bazkariak hartu dio segida, eta arratsalderako musika kontzertuak daude prestatuta.